Bueno, gure proiektuak Gipuzkoa eta Bizkaian daude, eta asmoa da urtero bai Gipuzkoan edo Bizkaian egitea. Beraz, aurten Gipuzkoan tokatzen da eta erabaki dut zerainen egitea. Zergatik? Hemen Gipuzkoan dauzkagun proiektuak hemen inguruan Goierin eta Tolosa aldean daudelako. Helburu bat daukagu, batez helburu nagusi bat. Da gure esperientzia partekatzea eta elkar ezagutzea jai giro baten. Guretzat oso importantea da elkar ezagutzak eta esperientzia trukatzea, baina jai giro baten. Jolasan bitartez, dantza egitearen bitartez, eta bar. Hasita dago, hamarretan martxara jundianak martxa bat egiten dabiltza, hemen zerain inguruetatik. Gero hemen ameketako hasten da, zuek ere gonbidatuta zaudete, eta amabitan jolasak eta jokoa dauzkagu. Gero ordu bitan danok elkartuko gara bazkaltzeko elkarrekin, eta arratzaldian txantxariak espektakuloa eta disko festa aukiko dugu, gabeko 8 arte. Ez da gutxi larun bat baten, teorikoki jaiegun bat danean jendia biltzea, baina gure kasuan lortzen dugu. Lortzen du eta gaur bilduko gara 350 bat. Beraz oso esperientzia polita eta balio handikoa. Azkenen nerreguna ospatzen hasinen lehengo urten, eta esan genuen hor 17 proiektu bagaude, eta bertan elkar ezagutzeko eraik honena askotan izaten dela festagiro hau. Eta familik eta danak elkartuz, eta pixka eta elkar ezagutzea emateko. Beti da positiboa, jendea animatzen den einen, ikus dezaten zertan gabiltzen, zer egiten deun, eta horrek beti beste enpresa batzuk gureana elkartzeko bidea izan dezaten. Bai. Beti izaten die festagiro hauek, beti zerbait positiboa atatzen da hauetatea.